1936ko abuztuaren 11ean liburuak hartu, hemen bertan pilatu, eta horiei su eman zieten. Birrinduta geratu zen guztia, mundu euskaldun oro. 35-36an euskaraz 40-45 liburu argitaratu ziren. 30 urte behar izan ziren kopuru horietara iristeko. Azken funtsean zen euskerak ez du izan behar kultura hizkuntza. Hortarako de espainola. En la escuela no tengo que hablar vasco. Eta zergatik jarri zuten, kastigua. Euskaraz hitz egiten heldulako. Ea asmatzen duzuen norden, bai? Bai. Erabakia hartu zuten. Euskaltzaindiaren barruan sartzea, 2-3 pertsona, frankismoarentzat egokiak zirenak, horrek ahalbidetu zuen Euskaltzaindia bera aurrera egitea. Argazkiren bat, zure eta Frankorekin. Bai, bat baino gehiago. Ezin dugu pentsatu frankismoan dena frankistak zirenik, bazen jendea lanean ari zela Euskaren alde eta baliatu zutela aurrera egiteko. Orain fatxa izatea moda jarri da. Baina hori zer da? Hau lengua da. Forma diferenteak eta nahi dizuna eta sare sozialak eta gara, baina hemen ideiak orduan jasan genituen berdintzuak dira. Zulo beltz batek izar bat irensteko gaitasuna du. Eta bere gravitate indarra hain da handia, segundo bakoitzean 300.000 kilometroko abiadura duen argiak ere ezin diola ihes egin. Lurra zulo beltz baten orbitan eroriko balitz, jai genuke, baina lasai. Gure galaxian 100 milioi zulo beltz egon arren, gertuen daukaguna 1600 argi urtera dago eta. Zuloak leku ilun, eze eta desatseginak irudituko zaizkigu, baina satorrarentzat bere etxea dira. Horren beste denbora pasatzen du iluntasun betean, animalia ia itxua dela. Gizakiok ere zuloak egiteko gaitasuna dugu. Oztopo geografikoak gainditzeko tunela kasu. Horra hor, Norvegiako Lardol eta Ourlan herria konektatzen dituen 24 kilometrotik gorako tunel izugarri luzea. Baina tunel luzeenek ere beti dute irteera argitxuren bat. Ez da, Kike? Kike? Bai? Tunel luzeenek ere irteera argitxua dutela nioen. Bai noski, baina benetako tunel beltzak ere izan badira. Euskararen kasuan frankismoak suposatu zuena esate baterako. Haiek bai garai ilunak. Oso ilunak. Frankisten garaipenaren ondoren erabat eten zen euskararen pizkunde mugimendua. Baina tunelaren barnean ere argi izpiak sortzen hasi ziren. Denborak aurrera inala, ugaltzen eta indartzen joan zirenak. Murgildu gaitezen frankismoan, tunel horretatik ere atera ginela jakin. Franco diktadorea 1939tik 1975 izan zen estatuburu. Ohean hiltzen egunera arte. Urte horietan guztietan euskarak frankismoaren jazarpena eta bazterketa pairatu ditu. Ahotsak Euskal Herriko ahozkondarea jasotzen duen ekimenak honen inguruko 100 lekukotza jaso du. Emakumeak Frank bazterketa gutezen ez egin da Donostia gutezian. Bileti hartu bihar tranin etortzeko. Eutezan takilean aurrian bat fusila egin polizi bat. Habla ustenen kristiano. Bileti erderaz eskatzen jakinez, da trena galdu askoten jesu. Errekreo denboran bestuzkun izten euskaraz berbaitzen. Eta hori izatezen zigorri gogorrena. Ba, nik ez du jenabena, de la vida de Franco, la vida del rey, la vida de esto, la vida de lo otro, eso berrei jau. Etortzen izen ordizia eskola eta esaten zien la kasera. Eta ez zien usten euskara zitzen. Euskarak frankismoaren atzaparkada jasan zuela argi dago. Gure aitonamonen bizipenez gain, hainbat proba dokumental ere jaso ditugu. Horien artean dago, Lontxo Zubeldioaren kuadernoa. Tori, Kike? Eskerrik asko, Izaro. Beno, bedaio ez da oso ondia eta ez dut lontxa aurkitzeko arazorik izango. Ara? Lontxo ikusi alduzu. Ez omen du ulertzen. Bueno.
Hau, Palontxo. Azkenian, aurkitu zaitut. Bilatu. Bai, bedaio etorri eta galdut ebili nahi, zaure ba marka, Hoi pasatzek. Aizu, Lontxo, kuaderno hau gogoan izango duzu? Bai. 1976, ez? 76, bai. En la escuela no tengo que hablar vasco. Bai. Zigorrau, nor jarri zizun? Azkeneko maestri, zen unien nik egu. Honen gina, tenien gina zearen gradua de eskolarre hori zete, ure honen gitxe. Kastiu emantze jarri ziten ze horrekin maestro horrekin gitxe. Eta zergatik jarri zizuten? Kastigua. Euskara zitzeiten nulako, barrun, laugetan bukot eskola, barrun gehatu behar. Aldan azkarna egiten. Hau idaztea. Hala ere, hemen, hasieran. Bai, hor bat zehor, En la escuela no tengo que hablar castellano eta aeroportuta. Bai, zehor bat zehor, bai. Hor nazte gozina. Bai, horrein, askoak horatzen baino, bai. Eta lerro guztikola, txiki egin az. Beharko, kuaderno bukatu eta berri indikerri. Kuaderno bakarra orduan. Bakarra, urte bat. Eta horrelako zigorrak ohikoak zian, normalak zian. Bai. Bakarri euskera zuen hitze egitea, apaiza eta otrina ematen ginen garain, han bai. Gure euskeraz, baina menez, hemen itxik ez. Bueno, harrigarri jaiten da, gauza batez, nik gaztexiagoa naiz, urte batzu gutxiago, baina guk esate baterako Tolosan eta eskolepetan Xabier Txo liburua erabili gendun, txiki-txikiak ginen. Handik urte gutxera, lehenengo ikastola sortu zen, eta bitartean, Tolosako auzorik euskaldunenean, euskaraz etzeiteagatik zigorra. Horra funtzionatu ziren, da horre etzen bueltik izatzen, geho bakik, ze ditadura euki zuen zeek, beste gallego harrek, den bortakok. Lontxo, ikusi duzu, zure kuaderno honek buelta asko eman dituela, sare sozialetan neko famatu egin da. Ze sentitu duzu, ikusi duzunean hainbeste buelta eman dituela? Zigorronek eta kuadernonek. Balio izan dula, hoi gordeta egitzeak, pintzat. Gutxienez jendea jakin duela, ez? Oide, askok. Esan ziak, nola zein ez horren famatuta. Famatu iteko, beira, hoi inberdik. Frankismoak hasiera-hasieratik gogor kolpatu zuen euskara, eta errepresio horren lekuko dugu Tolosako Plaza Zaharra. 1936ko abuztuaren 11ean, tropa frankistek herria hartu eta berehala udal liburutegiko, eskoletako eta Ixakal López Mendizabalen inprimategiko liburuak hartu, hemen bertan pilatu eta horiei su eman zieten. Hemen txeproba, lotxatu beharrean, arro. Lorea, Paulo, ezagutzen altzen duten Tolosako liburu erreketaren afera hori? Bai, nik entzuna bai eta ikusi ere bai argazkian. Gertatzen da, impresionantia zela, zua, ikustea liburu pila erreta, ez da? Orduan gogoratzen zara, nola Alemania urte batzu lehenako ikaraezko erreketa egin zuten zaren Berlinen, ez da? Ba, ezagutzen nuen, baina ez zain aspalditik ere, Eta egizan argazki ikonikoa da, ez? Bai. Eta horra gertzen da karlista, rakete edo falangista horren irriparria ere pixkat txundigarria da. Aizue, etorri nerekin gauzatxo bat erakotxien nahi dizuet eta. Jose Azurmendiren esaldi ikoniko bat hau ere. Euskararen autua erreda izegin bat berregiteko autua da. Jakin. Benetan borobila, ikonikoa borobila eta egia handia. Hizkuntza du indarra herri bat eraikitzeko. Joseren figurak ere zer dakarkizu gogora? Bueno, Jose izan da pentsalari handi bat, bai Euskal Herrian eta bai nik esango nuke Europako pentsamenduaren munduan. Bai filosofia aldetik, filosofia klasikoenean, eta bereziki izan da Euskal Herriaren defentsa, euskararen defentsa, pentsatu, argumentatu, eta nolabait esplikatu digun pentsalari handi bat. Jose, jakin talde historikoaren partaide izan zen, zu bezala. Paulo, nola sortu zen jakin frankismo bete-betean? Bueno, jakin sortu zen 1956an. Urte hartan bertan, Arantzazun argitaratu nahi zuten Garoaren edizio berri bat. Debekatu nahi zuten hori, ze autoreak abertzaleak edo separatista zirelako. Jakinen historia oso da, zuzendarien idazleen beldurrarena, autozensurarena eta gero debekuena. 2 aldiz debekatu zuten, editatzeko baimenik ez zeukalako. Lehenengo 20 urte horiek, 56
17, benetan dira aldizkari baten zentsura historia bat da. Baina izu, Paulo, zuk Elizau ondo ezagutzen duzu, ez? Bai. Hemen bizitzen ere egon zineten, ez? Ni neu Talde historikoa. Bai, ni neu bizi izan ez hemen 5-6 bat urtez. Jakin taldea hemen zegoelako, 1971tik 17 arte, 6 bat urte. Hor ginean garai hartan, lehenago Joseba intxauste hasi zen, ondoren ni etorri nintzen, gero Juan Mari etorri aldai ere bai, Parisko ikasketak eta beste lagun batzuk ere bai, Manolo Pagola, Jose Antonio Aduriz eta beste batzuk ere bai, ezta? Lore, agoiz batez, banku hauek pintatuta esnatu ziren, zuen iniziatiba izan dago, ezan? Bai, jakinen helburua beti izan da pentsamendua kaleratu. Hauxe da, euskal pentsamendua kalean jartzea, literalki. Hori da. Esaldi honek gainera, balio lezake euskarak frankismopean bizi izan zuen egoera islatzeko, ezta? Bai, Miren Artetxeren esaldia, baina esaldiak balioko luke frankismoa zarituko bagina. Beraz, zer pentsatu ere ematen digu. Aizu, baixeriko gara, eta lasai jarri jogo du hemen izketan. Paulo, ze asmo zuen frankismoak euskararekin? Zein zan bere helburua? Hasierako fasean euskara desegin egin behar zen. Kalean ere ezin zen egin, eta sermoietan ere mugatua, elizan bertan, debekua. Hau da, hil egin behar da euskara, edo eta baztertu behar da guztiz familiara edo sukaldera, kalean ere ez. Ze fetxatan esango zenuke? Lehenengo fasea da 1936 hasita, 57 arte behar bada. Gero pizkatxo bat hori biguntzen da, aldatzen badoaz gauzatxo batzuk, baina azken funtsian zen hasieratik bukaeraraino nik uste, euskarak ez du izan behar kultura hizkuntza. Hortarako da espainola. Juan Mari Torrealdaik asko aztertu zuen frankismoan euskerak nozitu zuen jazarpena, baita ere zentsurak izan zuen eragina, zergatik eta nola aztertu zuen guzti hau? Juan Mariren nolabait kezka edo kezka bitala esan dezagun euskararen jazarpena da, ez? Jazarpen horren berri ematea, nun eta garai baten ukatzen zen, adar diferenteak ikertzen ditu eta horietako bat garrantzitsua benetan zentsuraren ikerketa. Hortik datoz euskal kultura gaur, euskal idazlea gaur, eta noski nolabait euskal liburu gintzaren azterketa horretan, ala beharrez zentsura agertzen zaio. 1976an artikulutxo bat idatzi zuen jakinen. Zeuka, elkarrizketa titulua. Eta debekatu egiten diote. Zerratik? Batetik gaia, ia soziologikoagoa zen behar bada, etzen teologia, etzen filosofia, behar bada horregatik, behar bada zer gogortxo iruditu zitzaialako, jakin ez dakit. Debekatu egiten dute eta berri egin behar izan du. Eta berriro ateratzen da, titulu berarekin, baina guztiz diferentea artikulua. Lorea, Juan Marik egindako ikerketa guztioetatik, analizi guztioetatik, ze ondorio ostatu genezake? Lehen ondorio litzateke, zentsura aparato estatal oso egituratu bat zela, bai? Ze batzuetan esaten zen zuloz betetako galbae bat ote zen, da batzuak, bai, beste batzuak, ez zela oso serioa, baina berak esaten du hori oso sistematikoa zela, ez da. Bigarren ondorioa esango genuke, eta Juan Marik nabarmenki azpimarratu zuen bere tesian, autozentsurarena, bai? Zentsura ez da bakarrik kanpotik gainetik inposatzen zaizuena, azkenean barrura sartze zaizu, ez? Beldurrez, ez? Bai, eta azkenean beldurrez idazten duzu, isiltasunera kondenatzen zaitu, eta baita ere ez oso garbi idaztera ere, bai? Beraz, ulertzeko testu batzuk ere oso komplikatuak, alegoriak edo, ez? Esan nahi duzun hori ezin esanak, ez? Eta hirugarren ondorio esango nuke zentsura morala, bai? Garaiko nazional-katolizismoaren erlijioa edo adulterioa edo emakume izateko moduak, hori ere debekatua dago. Bazeon baita ere kanon literario, zer da literatura ona eta zer da txarra, eta Juan Mariren ekarpena. Eta badago beste zentsura bat euskaraz idazteagatikoa. Beraz, euskaraz idazteak ekar zezaken zentsura bat berriru edo berlau izatearen, ez? Euskara hutsez eta baita ere euskal gaiak esan genezazken horiena ere bai, ez? Juan Mari Torrealdaik azpimarratze zuen beste ideia bat, ezin izango dugu sekula neurtu ze kalte eragin zuen zentsura frankistak, ez? Eta datu bat ematen zuen beste askoren artean, eta da
35-36an Euskaraz 40-45 liburu argitaratu ziren. 30 urte behar izan ziren kopuru horietara iristeko. Ja, 60ko hamarkadako bukaera aldera arte. Beraz, horrek adierazten duze basamertu kultural eta ze jazarpen ekarri zuen. Eta galdera da, frankismorik egon ez balitz, nun egongo ote ginateke. Galdera hona. Gaztek jakingo aldute Franco nor zen. Orain deskubrituko dugu. Baina erronka, zertxo bai zailduko diegu. Pertsona baten irudi bat erakutsiko dizuet. Ea asmatzen duzuen nor den. Bai? Bai. Ezaguna egiten zaizue? Nor da? Franco. Bai. Bakizu, no? Bai. Franco. Ezagutzen duzue? Bai. Bai? Nor da? Bai. Franco. Francisco Franco. Nor? Franco. Badakizu ez harreman zuen euskararekin? Gorrote itezula, no? Bai. Saitzun uzten beste euskara. Debekatuta zeu. Debekatu egin zuela. Debekatu zuen euskara eta horrela. Badakizu ze harreman zuen euskararekin? Zer nolako harremana? Ona, txarra? Txarra. Harreman txarra, debekatu egin zuen. Harreman txarra, debekatu egin zuen. Baina ez bakarrik hemen. Ah, ez? Ez. Galizian eta Katalunian ere. Eta extinzioa. Galtzeko zorian egon zen. Bai. Eta desagertzea nahi zuen. Eta horrek ze suposatu zuen? Gatazka, Euskadin gatazka. Hori da. Euskaldunok ez nula euskara hitz egin kalean, bakarrik etxian. Debekatu zula euskara, zitzita Euskal Herrin. Agaldu intzala pixan. Franco garaian, beldurraren gatik edo zeo zer gertatzen bazen, azkenean ez zuten hitz egiten eskia. Aldaketa handi bat zen, porque azkenean ez zuten bere hizkuntza erabili eta ez zintzian komunikatu. Hori da. Seguro, Francoren bertsio koloretsu honek ez lituzkela beste honek egin zituen ankerkeriak egingo. Lastima, benetako Francori Espainetakoak ez gustatzea. Jasmin naiz, 29 urte ditut, Marseillan jaio nintzen, Frantzian, baina gaur egun Iruñan bizi naiz. Iñaki Martínez de Luna Pérez de Arriba naiz, arabar patateroa, Euskaldun berria, Gasteizen jaioa eta orain Araban ere bizi naiz. Bizen guztiak eman dituzu, Iñaki, ze elegante. Martínez de Luna Pérez de Arriba, Ibañez de Sendadiano, Iturrate kale. Ze elegante geratu den. Iñaki, zuk frankismoa zuzenki bizi izan zenuen. Zein zen euskararen egoera? Euskararen egoera celebrea, debekatua, izkutua, adibide xume bat ohikoa zen Arabako zonalde batzutan, Euskalduna zirenen artean, familien euskaraz egin, baina ja etxetik kanpo haien artean ere erderaz egin. Bada espada besteen aurrean zeudelako, ez da? Begira, nire adinak zer esaten du ez nuela bizi frankismoa, ez? Baina, naiz eta beste herri baltean jaio eta hazi eta ikasi, frankismotik bai zozer jaso nuen, adibidez, amonak bai bizi zuen, esaten zidan askotan, eskolan ezin zen hitz egin euskaraz. Gazteek baldute honen guztiaren berri. Memoriaren transmisio egokia egiten ari algara. Nik uste dut gazteak eta gazteak badirela, ez? Eta gazte batzuk izan familiatik jaso dutelako transmisioa eta badaukatela interesa jakiteko bere garaian zer egiten zen, baina ni irakaslea naiz eta ikusten dut baita ere gazteon artean nolabait badagoela alde batetik ignorantzia puntu bat eta beste aldetik ere mespretsua. Bere garaian egiten eta zigortzen zenari buruz, ez? Nolabait gaur egun bizi dugun eskuin muturreko gorapena ere laguntzen du elikatzen diskurtso horiek eta ignorantzia hau. Nik uste falta dela transmisio hori, ez da. Azkenean aurrera begira ondo bidean egin ahal izateko behar dira ere iraganeko referentziak izan eta ikuspegi osatuago bat izan, ez da. Eta nik uste horretan kale egin izan dugula transmisio hortan. Eta bizipen horietako batzuk
ondo transmititu ezkero oso oinarri sendoak izango lirateke gazteek ere euskararen percepzioa beste modu batera ulertu zezaten, ez da. Badirudi gazte askok uste dutela euskararen egoera batez ere frankismoari zortzaiola. Hala alda? Ez da hala. Hizkuntza gutxitu guztiekin gertatzen den bezala, hizkuntza batek ez badu botere ekonomikorik, ez badu botere politikorik, ez badu botere militarrik, hau da, gizartearen bazterreko eremutan bizi bada, orduan gertatzen dena da, hizkuntza horrek ez daukala prestigiorik, ez daukala interesik jendearen txat. Ni oso ados zurekin. Eta horrekoan egon nintzen itzali batean, non Euskal Herriko banku lehendakari batek esaten zuen oso argi, nik ez dut euskaraz egiten, zergatik ez dudalako ateratzen etekin ekonomikorik honekin. Orduan, oso erresa da justifikazioa, gaur egun 2025an ezin diogu bakarrik frankismoari zor hori. Frankismoak euskara esparru askotan debekatu zuen, batez ere lehen urteetan. Eta horren inguruko hainbat froga iritsi zaigu. Adibidez, en las iglesias no debe permitirse la predicación en vascuence. Se requiere a los familiares y propietarios de las tumbas y panteones donde figuran inscripciones en vascuence para que sean retiradas las losas y sustituidas las citadas inscripciones por otras en castellano. La suma de 500 pesetas en calidad de multa le ha sido impuesta por mi autoridad por consentir que a un hijo suyo se le llame en la vía pública con el nombre de Jontxu. Baina era guztietako negazionismoak sortu diren garai honetan, oraindik ere bada, frankismoak euskararen aurka egin zuela ukatzen duenik. Horrelakoetan gertatzen den bezala, egiazko datu zehatzetan oinarritzen dira, frankismoak euskararen aurka egin zuela ukatzeko. Esate baterako, Frankoren aldeko euskarazko kartelak, frankismoak sustatutako 25 pake urte ekimena, edota frankismoan euskara ikasteko klaseak eskaini zirela. Esaterako, 1952an, Salamankan, Euskal Katedra sortu zuten. Eta 1958an, Koldo Mitxelena ere bertan zebilen. Eta badaira aipatzen dutenak, hemen ikusten dugun euskaltzaindia bera ere. Beraiei galdetu behar diegu honen inguruan. Ez da idatxarra, guazen. Kike, orain plaza barrian daude. Bueno, guazen plaza barrira, gero arte. Andres, zuk zer esango zenieke negazionista hauei? Bueno, negazionista horiei zerbait esatekotan esan beharko zitzaiela, azken batean, gerra osteko latza izan zela euskararentzat. Esan daiteke, halako debeku, esan bidezko debekurik, bai etorri zela, esate bateako registro zibilean izan guztiak, dekretos eta legez aldatu dintzitzaion. Zea pertsona bakotxai, naizta, berak esan baietz edo ezetz esan gabe. Horretaz aparte nik uste dut importantena izan zen giro bat. Euskararen ez kontrakoa, baina euskara baztertzekoa. Bizirik egongo espaldiz bezalaxe, edo bizirik egon ezkero baserritar, arrantzale, galdu batzuen hizkuntza zela. Eta giro horretan, gerra bukatu bezain pronto, esango nuke euskaltzaindia ia desagertu egin zela. Ez, hori da kuriosoa, ez da esateako legelari bati galdetzen baldin badiozu, oraintxe galdetu izan diozun bezalaxe, legelari horrek esango dizu, teorian behintzet eta legearen ikuspegitik etzan desagertu. Etzan desagertu. Hau da, ekainaren 19an Frankoren tropak sartu zirenien, atxuritik sartu zirenien, segurazko Ribera kaleko 6. atarian egongo ziren, hau, nire burutazioa da, Azkue eta Oleaga eta pasatuko, eta ikusiko zuten egin zen ere tankeak nola pasatzen ziren. Bizirik zegoen, inork ez zuen hori nolabait desegin, baina orduan katakunbetara eraman zen. Eta kontua zen, espazio publikoan agertzeko aukerarik bat ere ez, eta orduan barruko, guk esaten dugun bezala zehondarrun, barruko kalan geratu zen. Birrinduta geratu zen guztia, mundu euskaldun oro, eta orduan horren aurrean, izan zuten alako zirrikitu hori baliatzeko erabakia hartu zuten.
Karo, horrek prezio bat izan zuen. Eta prezio hori izan zen, euskaltzaindiaren barruan sartzea, bizpahiru pertsona, erregimenarentzat, frankismoarentzat, nola baiteko egokiak zirenak, eta, horrek ahalbidetu zuen euskaltzaindia bera aurrera egitea. Baiza, erregimenak zer zirrikitu zuen, zer baimentzen zuen eta zerrez? Honetara, azkuek bazituen harremanak, euskaldun zirenak, Frankorekin ari zirenak, eta goi mailako zirenak. Bata da, Ariltza. Ariltza hemengo alkate izan zen lehenengo alkate frankista, sekulako predikoa bota zuen esanez, zer hori hau konkistatu egin dugu, eta konkistatu egin dugunez gurea da, eta beste. Baina azkoe Ariltzarekin bazuen, nolaiteko adizkidantza. Eta orduan, Ariltzak esan zion, hemen 3.000 peseta, eta hortxe bildi zaitezte, baina mesedez zarata handirik egin gabe. Horrela esan da, gutxi gora bera. Gutxi gora bera. Hala eta guztiz ere hor agertzen da pertsona bat oso importantea dena. Eta izango dena euskaltzaindiaren etorkizunean, eta hori da Federico Krudwig. Krudwig da. Zergatik da klabea. Hain zuzen ere, 52an, Krudwig bizatez, hain zuzen ere, Getxoko familia, goi mailako familia batetik zetorren, eta Krudwig zan, pixkat hizkuntza zale, eta abar. Eta euskeraren mundura hurbildu zanean, aurkitu zuena izan zen euskaltzaindia, eta besterik etzeguela, eta euskaltzaindian zegoela alde batetik Azkue, eta bestetik idazkari moduan Oleaga. Nazario Oleaga oso pertsona importante izan zen hor mundu horretan, ze zubilana egin zuen, agintari berrien eta euskaltzaindiaren artean. Orduan, Krudwigek beste itxura bat ematen dio euskaltzaindiari, eta 1950etik aurrera hasten dira berrizte horren ondorioak nabaritzen. 1955ean lortzen da euskera aldizkaria agerkaria akademikoa berriro ere argitaratzeko, eta gero 1956ean hasten da lehenengo biltzarra, euskaltzaindiak antolatzen duen euskaltzalen biltzarra Arantzazu. Frankismoaren barruan, baina frankismoak ere eskua nolabait zabaldu behar izan zuen. Eta hortik planteatzen dena da bizimodu, nik esango nuke ez normala, ze dirurik ez dago, baina nolabaiteko normaltasunaren bidetik akademiko berriak sartzen dira, esateteako Bilasante sartzen da baita ere Michelena. Eta izen horiekin, azkenean euskara batuaren bidea ere abiatzen da. Jakina. Hor, euskara batua zergaitik. Xabier Quintanak erantzungo leuke moskorraldi baten ondorioa izan zela. Bai, eta puntu bat izango luke arrazoia, ze azkenean uste dut Xabier Quintanak burua berotu ziola Gabriel Aristegi. Eta Gabriel Aristegi izan zen hain zuzen ere burua berotzen ibili zena. Gero bestaldetik zegoen Txillardegi, eta Joseba Intxausti, Jakin taldea, eta jakinak bai Bilasante eta Michelena. Zer gertatu zen? Hortartean bazen historia bat. Eta historia bat esaten duena Madrileko funtzionario bat, etorri zela, Serrastruk, eta esan ziren, egin zazue, ze azken baten, hori egiten baldin mozu euskera, nolabait prest egongo da datorren erako. Hori izan zen, Arantzazuko kongreso baino lehentxu. Batea bestea, gora eta bera, 1998an planteatu zena izan zen, bain zuzen ere euskera batuarena. Zer etorri zen gero? Gero etorri zen esan belaunaldi berria, ja hor sartu zen jente berria, erabat apostua egin zuten euskera batuaren alde, eta euskera batua aurrera egin zuela. Eta nik uste dut frankismurin interesatzen zitzaiona zen, batez ere euskara eta abertzaletasuna, separatismoa izaten zuten, oie biok loturik, estekaturik, baziren, oiek ez. Orduan hau guztia, Andres nola labor bilduko zenuk esaldi batia. Aspalditik askoek asmatu zuenaren arabera. Ekin eta jarrai. Horretan jardun izan du euskaltzaindia bere historia osoan zehar, eta horretan jardungo du etorkizunean ere, seguru nago. Obrak mintzo, ezaztu. Txuri guztiak ez dira irinak, ez da beltz guztiak ikatzak, dio esaera zaharrak. Frankismo barruan ere izan ziren euskaren aldeko lana egin zuten salbuespen batzuk. Horien artean bada bat nabarmentzen dena eta eztabaida askoren iturri izan dena. Miguel Javier
Urmeneta. Asisko! Iu! Aspaldiko! Aspaldiko. Zaizu? Baita hor. Bai. Lehenengo eta behin, eskerrek eman behar dizkizut, elkarrizketago onartzeagatik. Ez dakit erresa ote den aitari buruz horrela publikoki itzeitea. Bai, ez problema hondirik egiazki. Ez? Erresa egiten zaizu. Bueno, barneko korapilua behin lasatuta, bai. Aha, esan liteke, frankismoaren barnean, zureita izan zen personaiarik euskaltzalenetako bat, nun eta Iruñean gainera. Bueno, euskaltzaleagorik nik uste izan dela, gertatzena agerian bai. Garai hartan euskaltzalegoa segurazki neutralizatuago zegoen. Edo kartzelan, edo isilpean, edo ieslari, edo erbestean. Horren hori bai, politika publikoetan euskaren alde aritu zen aldean edo inean, hori bai, gure aita oso agerian, hori bai. Oso bilbide komplexua izan zuen. Laburtu ezakezu? Big Bangera joan gabe, segurazki zaila. Baina bai, familia bertzale bateko gaztea izan ta. Iruindarra, familia? Iruindarra, bai. Pues ja, Republika garaian, Eusko ikaskuntzako partaide zen, Eusko ikasle batzakoa ere bai, eta talako batean gerra hasi nun eta Iruñan. Orduan, familia abertzalea zen aldetik, haren aita, egon zen prozesatua, eriozigorra ere bidean, ondasuna baitu, aitonari. Eta aita zena kontatzen zuen bezala, gau batez, deliberatu omen zuten haren aitak, gure aitatxik. Eta aita, bien artean, gure aita gerrara joan entzela. Orduan, gerra egin zuen, Frankoren alde, gero ez hori bakarri, gero baita ere ibili zen naziekin batera Bizargorri izeneko operazio hartan Sobiet Batasunare joatzen. Division Azul. Division Urdinan eta hola. Eta gero hola, bere bizitza segitu zuen, karra militarrean, Espainiako estatu goreneko koronel iristele iritzen ere bai, eta gero Iruñan, alkatea, diputazioko presidente orde, kaja municipaleko zuzendari, izaten alden dena. Eta hor kargo horietan zegoela euskararen aldeko hainbat neurri ere hartu zituen. Zeintzuk nabarmenduko zen ituzke? Bai, horreiko egunean egiazki pentsaezina egiten zaigu. Iruñan eta frankismoan olako politika ausartak. Irakaskuntzan, bultzatzea euskara, saritzea euskaraz mintzo ziren aurra, garai hartan, herri-zerri, bi aldizkari atera zituen edo aterarazi zituen, eta gaina nik uste oso ikuspegi interesgarriarekin zen batetik ateratzen zuten Fontes Lingue Baskonum, oraindik martxan dagoena, eta pixka nazioarteko adituek ze ikertzen ari diren eta ze emaitza ikartzen dituzen euskaren inguruan, baina ez zuen zerbait elitista bat egin nahi, eta orduan hilero argitalpen bat agertzen zen Príncipe de Viana izenekoa, sukalde guzietara iristen zena euskaraz. Eta horrek iraundu, baina Urralburuen lehenbiziko gobernuan ja bertan bera utzi zuten arte. Horren ze kontrarranak izaten aldiren, pentsatu, frankismo betean atera zela hura, euskari prestigio emateko eta euskaldunei duintasuna itzultzeko aldizkaria, eta gero alako batean sozialistek kendu zutena. Euskaraz bazakien? Ikasi zuen ikuste gramatika zaharretatik eta liburuetatik eta hola. Idatzi bai, irakurri ere bai, baina mintzatzera ikuste sekulan ez zela abiatu ez. Behin entzunion, euskaltzain bati, Gipuzkoa eta Bizkaiko aldizkari batzuk egoitza Iruñan jartzen zutela, horrela baimena zukatelako argitaratzeko Urmenetak ematen zielako baimena, eta Bizkaian eta Gipuzkoan ezin zutelako baimenik lortu. Bai, segurazki bai. Kontua, gure aitak, olako espediente militar dizirantarekin frankismoaren barnean, pizu handiko gizona, orduan olentzeroa abiatu behartzela Iruñan, orduan bazaikten Urmenetaren gana jozkero, berak eginen zuela eskaria, eta gobernadore zibilak ez zuela beste remediorik ukanen, eta baimendu gaino. Nafarroko diputazioaren baitan, aitak sortu zuen euskara sustatzerako saila, edo fomento del baskuentze delako hori. Eta hortatik abiatu ziren hainbeste eta hainbeste ekimen hoien artean izan zen lehenbiziko ikastolak sortzea.
Franco etortzarekin, Bigarren Errepublikan martxan zirenak debekatu egin ziren, eta 60. hamarkadan hasi ziren berriz ere loratzen. Eta hori aitaren dekretu edo aitaren eskaripean izan zen hori guztia. Ba, omen da argazkiren bat, zure aita Frankorekin. Bai, bat baino gehiago. Horietako bada, Iruñeko zitadela lortu zutelarik hiritarrendako. Ekin militarra, gari batean Felipe Bigarrenak egina nafartarrak eta inzuzere hankapean eta altxatzeko. Eta inork etzion sinisten aitari lortuko zuenik berreskuratzea, eraikin militar hori, hiriaren honetan. Eta azkenan lortu egin zuen. Eta zitadela bilakatu zen, orai dena artearentzako eta herritarrentzako leku bat. Beste argazki bat dago ere bai, nik uste errepidea ere lortu zutelarik, Iruña Irun, eta solako batzuk ongi edo gaizki nik uste saiatu izan direla beti sistemaren barnetik sistema berak kanbiatzen. Nola erran, frankismoa aro historikoa da. Edo zein aro historikoan bezala, denetarik bada. Ezin dugu pentsatu frankismoan dena frankistak zirenik, hori bai, momentu hartan bazen jendea lanean ari zela Euskaren alde, errandezagun, Euskaldunen alde, eta orduan baliatu zutela egitura aurrera egiteko. Ibilbide konplexo horrek ekarri ditu oso jarrera kontraiarriak ere, zure aitaren figuraren inguruan. Dudari gabe. Nik ez dute frankismoa zurituko oso urrunago hortatik. Baina erlitzateke zuzena izanen, oraiko hautetsiak edo politikariak erranen bagenu monarkikoa direla. Alta, monarkia aroan ari direlanean, herriaren alde. Gure aitaren kasuan Nikola ikusten dut. Eta erran bezala, nik frankismoa zuritzeko batera asmorik ez dut, baina baita ere monarkia idealizatzeko ere ez. Nik uste zuzentasun ez behar dela aztertu, personaia bakotxa bere garaian, eta, Euskal Herrian ez da pausarik izan ebez Euskararen defentsan, ez frankismoan, ez Bigarren Errepublikan, ez Lehenbiziko Errepublikan, ez Karlistetan, beti ari bada. Eta gure aitan ikusten dut ari horren beste soka mutxu urtiki bat. Asisko, oztan gaude, hemen bizitzarelako, behen Nafarro erdian, hemen etzen frankismorik izan, baina euskarak jazarpena ere nozitu zuen. Bai. Hemen oso efikaza izan da egiazki Errepublika, euskara ezabatzen. Hemengo lagunek eta kontatua, nola irakasle adibidez, etxe joaten zen, erratera, zuen alaba, zuen semea, deus ez da izanen bizian, ez badu frantzesa ongi ikasten. Franko gabe, baina Errepublika aski da frantzesa izatea ondorio onak ekartzeko, hoientzako. 60ko hamarkadan, Franco boterean zegoen bitartean, iparraldeko kostaldean hondar eta surf egunak bizi zituzten. Kirolauia da Europan praktikatzen hasiak ziren eta. Bertan ez zeuden frankismoaren menpe, baina ezin esan euskarak ibilbide erraza izan zuenik. Zokoratzea eta jazarpena bestera batean ematen baitzen. Eskolaz usatio ginen, haizu, frantzesa ez ginen iruntze egiten, eta nahi zuten kastiare edo jareatik ez ginen usten usten. Eta puni hintzen, rekreazionin eskolaz mintzatzen bahintzen. Karrikarna neskazon behit, ez zuten jostatu nahi guekin. Berbagu kanpainakoak ez horren ongi bestituak, bertzen mentzare bat ginduen. Iparraldea zari garela, Maite Barrentxe kazetaria aipatu nahiko nuke. Bera izan baitzen, 1972an iparraldean eta telebistan euskaraz egin zuen lehen aurkezlea. 300 dokumental pasatxo burutu zituen. Hala ere, Euskal Herri osoan izan ditugu euskararen alde egin duten emakume eredugarriak. Adibidez, Elbira Zipitria, Mari Angeles Garai, Li Begoñi, Kontxita Beitia eta Mikela Gaztesi. Jaio berriak ziren ikastoletan, jo eta su ibilitakoak. Euskarak badu emakumeoi zer eskertua. Xabier, Josune, zuek frankismo bete-betian jaioak zarete, baina oso giro euskaldunetan. Nun egiten zenuten euskeraz eta nun erdaraz? Euskeraz nik esango nuke nire gonbuta mintzatoki guztietan. Besterik esan ekien, txikia ginenean, eta gerotxoago be tamainon.
Eta erderaz egin baino gehiago entzun, ondarro neskentzako muja eta eskola barriak esaten genduen, eskola nazionalak ez esatearen, eta mutilentzako eskola barriak eta eskola bezka izaten ziren. Orduan, batez be mujari entzun eta algenduen moduan erantzun. Txekian nintzela euskaraz entzuten genduen irratia be, nire bordatxotik. Baserrirena. Eta hori euskaraz izaten zen, gure etxean horixe entzuten zen. Beraz, berba egin erderaz, baino gehiago entzun eta ikasten hasi egiten genduen erderaz, eskolan batez be. Eta zu, Xabier? Nire bizitzaren lehenengo partea, 11 urtera arte, hau zen niretzako hiri handia. Hemen euskaldun utza zen. Eta hor berago zornotzan euskaldunak bai, baina erdera gehiago. Orduan nik umetan bi gauza horiek berizten ditun gauza normala bezala. Eskolan erderaz egiten zen, hori ere normaltzat hartzen nun, hola izango da, sekulatzegun euskeraz ez egiteko eta kontrakorik egin, neure kontzientzian bat ere liskarri da konfliktorik gabe, oraindik inorgetzean galerazten, da horrela zezalakoan. Oso giro euskaldunetan bizi zineten, baina bapatean frankismoarekin egingo zenuten topon. Nun sortu zitzaizuen eta nola kontzientzia euskaltzale hori? Nik bintzat bareukan elementu bat berehala konturatzeko izan zen niretzako, eta zen izena. Ni nintzen Miren Josune, eta izena eskatzen eusten bakoitzean, bai falangeko senyoritak edo bai mojak lista pasatzen emanean, lehengo oztopoa eta lehengo disgustoa edo izaten zen, izena esaten emanean, Miren Josune Aristondokarregi, behin baino gehiagotan, bat mojak aurpegian da beste aparetak emon eustan. Hortik aparte dana dela gure etxean, ama zan euskeraz alfabetatua. Da gure etxean, gauza bi genituen, batetik Kirekinoren ipuina, Pernondorezketaren ipuinak eta amak irakurtzen eskoesanak, eta bestetik bagenekien ipuinoiek ezin genituela kontatu kalean. Orduan, nik uste kontzientziaren azitxo bat hortik agian torriko zala. Baina kasuan eskolan banderaren jaiste hori eta nik hori jolas bat bezala hartzen nuen, da gaina letra ere, deformatu egin da, por Dios, por la pata del buey, lucharon nuestros padres, da, ala, eselakoan, jolas bat jaso eta utzi, orduan, maestra oso ona zen, ez zen esertan sartzen, ordena pixka bat, eta entzuten nuen etxean zerbait, gerra ondoren, da baina umea. Eta zuretzat orduan aldaketan noiz etorri zen? 11 urterekin, da ni fraile nintzenean, da orduan izan zen nire bizitzako eten nagusia, 11 urterekin, etxetik joatea, dena erderaz. Orduan aldatu zen mundua erabat, eta han urtebete egin nuen. Da bigarren urtean seminarioa aldatu ninduten, da han bai. Han hasi nintzen ikusten, 12 urterekin, baina hemen euskeraz egitea, ez da ondo ikusia. Hilero ematen zizkien notan, batzutan izaten zen jeisteko konduktaren motibo bat, euskeraz gehiegi egitea eta euskaldunekin ibiltzea, eta hori zigortua eta hemen ze pasatzen da. 15-16 urterako oso argi nuen, hemen euskarari ematen diote hau, eta etxean erantzuten dituen gauza batzuk, eta hemen dena lotua. Hortxe izan zen nire inflexio nagusia. Eta nola gogoratzen duzue orduko mugimendu soziopolitikoaren hasiera? Gure etxean itxasontziaren motorra frantsesa zen, eta iparraldera joaten zen aita, eta handik ekarreta ezagutu nituenik Labegiriren diska txiki bi, ikurrina jauzita moduan eukenak eta kitarratxo bat eta hori batetik. Bestetik oso gogoan daukat, Bilbo oso erdaldun somatzen nuenik, eta harritu nintzen behin ikusi nuelako kartel bat elebitan. 25 años pake urte jartzen zuen. Eta azpian, zegoen beste esalditxo bat, y otros 25 pa que siga hurtando. Ze gogoramen ekartzen dion bakoitzari, nik pake urte ulertu nuen zer zan. Ulertzen ez zuenak, pa que siga hurtando. Nik ja etxetik banekarren, gure etxean batez be ama oso gogorra zan, senyoritako falangei amak esan da, zuk ez tozu hori ikasiko. Zuk esango dutzazu, señorita horri, la madre me ha dicho, hola, berberderaz, la madre me ha dicho que eso no hay que estudiar. Horrelako kontzientzia astintzen dizute, ez? Baina kontzientzia positibo, alai eta bar ere bizi izan genituen kontzientziaren atal hori, nik gehiago lotzen dut kantaldiekin,
fulano kartzelara bixaldora bela, ze pasara bat, txistu goten atrapara bela, edo fulano detinik bela, ze pasara, eta agurzu beroa kantatzen entzun da bela. Horrelako gauza guztien maremagnoak, eta gero, nik uste dut dana zeharkatzen euskeraren aldarrikapena, izen, abizen, ohitura eta guzti horiek ikusten genituelako mobitxu behar genituela. Nire kasuan seminarioan izan zen evoluzio guztia, gero udako oporretan hemen erretxiki batean genuen asko mugimendu horrela somatzen, eta gu ezin ginen beste herrietan asko ibili, erromedietan ere ez, eta da gaina beltzez ibili behar genuen, eta ondarrotarra libreago ibiltzen ziren, baina gu hemen orduan nire evoluzioa seminarioan izan zen, baina evoluzioa izan zen oso bizkorra, galderak egiten hasi ginen, bai hau, segatik ez dut usten, segatik ezatzen dute, segatik politikan ere, Agirre liburuak zergatik zeuden debekatuak, gainera debekua zan etxera bialtzekoa, Eta gero, ikusten genuen, movimentu bat, beste movimentua gazteturra, eta gazte eta labegerien gugira euskadik, honik hori entzun nuen lehenengoz, Garita Unaindiaren meza berrien urduli zen. Banekin existitzen zela, baina entzute zen, aran guztian. Guardia Zibilak eta asko zebiltzen, baina kanpantorrea nola igoko ziren. Orduan, hori meza guztian, kantatzen diskua egon zen da. Orduko giroarena da olatu bakar batena. Bakar horretan, intensidade ezberdinak eta baina nik hori bizi dut. Gero, zuek biok oso bilbide diferenteak izan dituzue, baina olatu bakar horren irudia daukazuzuk ere, Josune? Nik uste dut bazala justiziaren eta demokraziaren aldarrikapenak biltzen zituzten langile eskutuan baziren alderdi politikoak ordun ere, eta euskal pizkundearen gomutarekin jarraipena eman nahian ziren batzuk, eta beste batzuk buste zuten da uste genuen gurekin hasten zala mundua, gugera Gaztedi Berria, aita zer egin dozu esaten du abestiak, ez da? Gure gurasoek Euskal Herria eman izan balie bezalaxe aurkariei edo arerioei. Gertatzen ziren gauzak hain ziren injustoak eta hain ziren antidemokratikoak eta hain ziren handiak erasoak edozein kultur adierazpenaren aurrean, bardoan bat egiten genduen danok, fondoan zegoelako justizia, demokrazia, euskera, euskal kultura eta horrek biltzen gintuen danok, nik uste. Eta bizi izan duzuen guzti hori aintzat hartuta, zer esango zeniekete belaunaldi gaztei? Hor badago biologikoki antzak, personen antzak, bi belaunaldiz behin pasatzen direla, orain fatxa izatea moda jarri da. Baina hori zer da? Hau lengua da. Lengua ez da galdu. Orduan, forma diferenteak eta nahi dizuna eta sare sozialak eta baina hemen ideiak orduan jasan genituen berdintzuak dira. Aurre egin behar zaie lehengo idea eta egoera eta harrera askori aurre egin behar zaie orain. Nik sarritan ikusten dute gogoan eta praktikatu nahi izaten dut Jose Garziak idatzi eta Artolak abestu zuen, ezta? Aberriaren mugak, euskararenak, geure baitan daude gehienak. Ez denak, baina asko bai. Gure barrutik atera behar dugu adorea, helburu zehatzak asmatu, zein diren premiak asmatu, eta aurrera egiteko, erronka handiak direlako, eta frankismoa hor dagoelako, Xaberrek esan duen bezala. Aberriaren mugak, euskararenak, gure baitan daude gehienak. Frankismoak ez zuen gupidarik izan bere kontrarioekin. 39-tik 55 bitartean 200 persona inguru fusilatu zituzten Donostian, esate baterako. Eskultura honetan ikus genezakeen zulo adina. Zulo batzuk beltzak dira itogarriak. Argi zipristin txikiena ere sartzen uzten ez dutenak. Beste batzuk ordea, txiki hauek bezalakoak, oroimenaren gotorleku dira. Sufritutakoak ez duela berriro gertatu behar oroitarazten diguten. Ikusi dugun bezala, frankismoarena gara ilunak izan ziren baita euskararentzat ere.
baina euskaldunok jakin genuen argitasunerako bidea egiten. Eta euskera iluntasun hartan loratu egin zen gure aurrekoek ondo ureztatuta. Jarrai dezagun haien bidea gaur egun beste zulo beltz batera eraman nahi gaituztenen aurrean. Datorren astean, gehiago, bien bitartean, ondo izan eta hobeto bizi.